Egunon, eta ongi etorri. Eukaristia ospatzera eta Jesusen aldare inguruan otoitz egitera. Otoitz, gorezpen eta esker onda gure iganderoko ospakizuna. Garizumako 3. igande honetan berriro bihotz berritzera deitzen zaigu. Ederra da fedearen benetakotasunean bizitzea, koherentziz bizitzea. Ederra da entzuko dugun hitza, bikaina, partekatu dugun biziaren ogia. Jesusen espirituaz beterik, bere egian eta maitasunean bizitzeko deia egiten zaigu. Har dezagun atzeden jaunarengan. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari, abestuaz, Jangoikoaren hegalepean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Hauna zuekin Eta zure espirituarekin. egunon eta ongi etorri Garizumaldiko 3. igandea ba. Ez dira Garizumako bidean iristen ari gera. Unea da, igandero bihotz berritzearen dei hori berriro gure ganatzeko, gure egiteko. Horrela prestatzen gera, Eukaristia ospatzeko jaunari gure huts egiten eta gure pekatuen barkamena eskatuaz. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ona. Eta gure pekatua barkaturik
eraman gaitzara, betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta errukitsua, on guztien iturria. Begira bihotzonez gure uleria itortzen dugun hoi. Ta bizkor gaitzazu zeure erruki handiaz, pekatuaren zamapean aurkitzen garenok. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidan, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Esodo liburutik. Egun haietan jaunak hitz hauek esan zituen. Ni naiz jauna, Egiptoko lurretik, morroi etxetik, atera zaitudan zure jangoikoa. Ez duzu izango, ni beste jangoikorik. Ez hartu gezurrez ahotan jaunaren zure jangoikoaren izena. Jaunak ez baidu zigortu gabe utziko haren izena gezurretan dareoikenak. Aintzat euki aita eta ama, luzaro bizi zaitezen. Jaunak zure jangoikoak emango dizun lurrean. Ez duzu inor hilko, ez duzu ezkontza nahazterik egingo. Ez duzu lapurtuko. Ez duzu inoren aurka gezurrezko testigutzarik egingo. Ez duzu inoren etxetik, ez inoren emazterik irrikatuko. Ez morroirik, ez neskamerik, ez idirik, ez astorik, ez besterena denik ezer. Jaunak esana. San Paulo apostolioak Korintotarrei. Zenideok, judutarrak ezaugarri ezke dabiltza, greziarrak jakinduri bila. Guk berriz, Jesukristo gurutziltzatua erakusten dugu. Judutarrentzat behaztopa dena, eta greziarrentzat zorakeria. Baina deituentzat, naiz judutar izan, naiz greziar, jangoikoaren indar eta jangoikoaren jakinduria den Kristo. Jangoikoaren zorakeria gizorak baino jakintsuago baita, eta jangoikoaren auleria gizonak baino indartsuagoa. Jaunak esana. Eskerra, zuri, jauna. Zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko Jesukristo guri mintza bestuaz. Jesucristo guri mintza argi
Jesucristo guri gintza, argi gure bihotza. Hauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. haintza zuri jauna. Aldi hartan, judutarren Paskoa hurbil zegoen eta Jesus Jerusalena igo zen. Auretxean idi, ardi eta uso saltzaileak aurkitu zituen eta dirulariak eserita. Zigor bat lokarriz egin eta jauretxetik bota zituen denak, ardi eta idiekin diruak sakabanatuz eta mailak irauliz. Eta uso saltzaileei honela esan zien, ken hoiek hortik. Ez bihurtu azoka etxe, nere aitaren etxea. Eta ikasleak idatzirik dagoenaz gogoratu ziren. Zure etxearekiko maiteminak jango nau. Orduan judutarrek tartetik sartuta honela esan zioten. Zer ezaugarri ematen diguzu hori egiteko? Eta Jesusek, txeatu ezazue jauretxe hau eta 3 egun barru jasoko dut. Judutarrek erantzun zioten, 46 urte behar izan ziren jauretxe hau egiteko eta zuk 3 egunean jaso? Baina Jesusek bere gorputzaren jauretxea esan nahi zien. Hilen artetik berpiztu zenean gogoratu ziren ikasleak ontaz, eta sinistu zuten liburu santuak eta Jesusek esandako hitza. Pasko jaietan Jerusalenen zegoen bitartean, askok sinistu zuen haren izena. Egiten zituen ezaugarriak ikusita. Baina Jesus ez zitzaien guztiz irekitzen, ezagutzen baitzituen denak, eta ez zeukan harek gizakiaren berri inork eman beharrik, baizekien zer dagoen bakoitzaren barruan. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Behar bada hitz esanguratsuenak igande hontan izan daitezke hauek, ezta. Ez bihurtu azoka etxe, nere aitaren etxea. Garizumaldian, igandero, dei berezi bat jasotzen dugu, aurreneko igandean basamortuan geunden, Jesusekin, da han esaten genuen, ezta. Gizakia barne bizitzari gabe, otoitzi gabe, gogoetari gabe, ze zaila bere gizatasunaren muina aurkitzea. Bigarren igandean Jesusekin bere antzaldatzean geunden eta esaten genuen bigarren igandez, hoxe, ez dago gizatasunik, Kristo bizitzarik, entzun gabe. Norbera bere buruari entzun gabe, bizitzari besteri entzun gabe, jainkoari entzun gabe. Hirugarren igande hontan, Garizumako ibilbidean, ezta? Esate zaigu horixe, ez bihurtu azoka etxe, nire aitaren etxea.
Hau da, gaur ere luzatzen zaigun deia, hauxe da, ez faltsutu jainkoaren gunea, bere tokia, ez bihurtu jainkoarekin degun harremana, sal erosketaz kutsatutako harremana. Nola baita esan da, nik ematen dizut, Jaungoikoari ez da. Zuk eman diezaidazun. Harreman, ematen du, harreman komerziala, azoka, ez da. Nik ematen dizu, zuk eman diezaidazun. Normala da, guk bihotzez jainkoari eskatzea, normala da. Hala, teatzen zaigu. Guretzat arnasa bezala da, ez da. Baina ez dugu, hortan kokatzen Jaungoikarekin degun harremana maitasunean, baizik, ez da, maitasunean. Orduan esate zaigu hori zen, ez da. Ez bihurtu, jainkoarekin degun harreman hori salerosketaz kutsatutakoa, ez da. Ez aldatu jainkoa gure interesen arabera, ez da. Ez dezu izango ni beste jainkorik, aurreneko irakurgaian entzun dugu. Gaurkoan ere, beraz, bihotz berritzearen deia, nolabait zehaztuta, gure fedearen koherentzian bizi, sana izegu, ez da, harmonian, sinisten degunaren araberan bizi, kaskarkerian erori gabe. Gure giza eta kristau baloreak kaskarkeria zer da, horxe gure giza eta kristau baloreak alboratu eta gizarte materialista honek eskaintzen dizkigun baloreak, liluratuz, hori biziz, pentsatuz, ustez, arkituko degula, behar degun erantzuna. Jesusek esango digu hori, ez dago jarrera okerragorik, oberena utziz, hori, eskaskerian erortzea baino. Horregatik, ez bihurtu azoka etxe, nire aitaren etxea. Zein da, galdetu dezakegu, nun dago aitaren etxea? Zein da, nun dago jainkoaren jauretxea, tenplua? Gaurko irakurgaien araberan, jainkoaren etxea, aurrena, Kristo bera da. Ota ezazue jauretxe hau, eta 3 egunean nik altxatuko dut. Eta esaten du, bere gorputzari buruz ari zan, bere bizitzari buruz ari zan, bera da tenploa. Pablok esan digu, judutarrak ezaugarri bila dabiltza. Gure munduare bai, ezaugarri, indar, fin. Greziarrak berriz jakinduri bila. Pablok esaten die Korintotarrei, ez da, guk, Jesukristo gurutziltzatua erakusten dugu. Batzuntzat zorakeri bat, beste batzuntzat oztopo bat. Baina fededunentzat, esaten die Pablok, Jaungoikoaren indar eta Jaungoikoaren jakinduri den Kristo. Horren esperientzi badegu, Ze indar, ze jakinduri ematen digun jaunak, ez da. Horregatik, hoxe deia da, koherentzi hortan bizitzea deituak gaude. Aurreneka, jainkoaren etxea baita ere, gizakia da. Bere antz eta irudira, jainkoaren antz eta irudira surte, gizakia da, eta mundua. Eta hau bai bihurtu degula azoka etxe, ez da. Eskaintzen zaiguna, eta inguratzen gaituena, materialismoa da. Eta orduan hori bihurtzen da, konsumismoaren azoka, salerosketaren azoka. Horreneko irakurgaian, nola esaten die, Exodo liburuan, jainkoak herriari, aintzat, euki aita eta ama. Ez dezu inorrilko, ez dezu eskontzan asterik egingo, ez dezu lapurtuko,
Ez dezu inoren aurka gezurrezko testigantzarik egingo. Ez dezu inoren etxerik, ez inoren emazterik irrikatuko. Abar. Eta guk berriz ezagutzen dugun gizartea, orokorrean, azoka bada. Azoka bada. Azoka salerosketaren, azokaren interesen horien barruan, berdin da hiltzea edo, hauetan gaur bertan egunkarian, ez da? Gazan, kola egiten zuten batzueri, jana, gozez daude, jana, laguntza humanitaria hartzeu, haiek bombardeatu, ez da, hori, iruditzen zaigu, dala, benetan hori bai dala, zorakeria baino gehiago, zo grabea, ez da. Garizuman, holako mundu batean, azoka bihurtuta daukagu mundu batean, Giza eta kristau baloreak berreskuratzeko egiten zaigun deia entzun behar dugu. Izakiok apal bakoitzaren indarrak badakigu zeintzu diren, baina nahi baldin badugu benetan gizatasunaren bidea berreskuratu. Hori da kristau koherentziak eta giza kontzientziaren koherentziak eskatzen diguna. Eskaskeriari kontra eginez. Gure eginez badei hori, ez bihurtu azoka etxe nire aitaren etxea. Hala izan dedila zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, amoiko, aita hartuz ditut, zerururen egilea. Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, Hilen piztuera eta betiko bizia. Sinisten dut, sinisten dut. Eta badakigulako, gauz badala esatea eta beste egitea, sinisten degula esan, baina beste gauz bada kristau bizitza batea matea, giza bizitza batea matea. Gure auleria aitortzen degulako. Jaunari bere laguntza eskatzen diogu. Eskaera bakoitzari erantzungo diogu kiri egin. Fededun guztiak, Garizumako ekinaldien bidez, beren kristau bizitzan sendotuak eta eraberrituak izan daitezela. Egigun otoitz. Herri guztiek iriz dezatela beharrezko pakea, baretasuna eta ongizatea. Era horretan, denegera duinean,
beharrezkoa diren ondasunak errezako bila ditzatela. Egigun oteitz. Jaunak eman diezeela tentatuak edo minduak direnei indarra. Denei bihotz berritzeko gogoa eta triste eta atsekabetuta daudenei barne poza. Egigun oteitz. Jaunak, bihotz berritzeko egiazko gogoa gugan zorraraz dezala. Gure giza eta kristau izaera berriturik Pasko sakramentua ospatzeko behar bezala presta gaitezen. Egigun oteitz. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Haun errukitsua eskaintza honek iritsi diezagula, zure laguntza eskatzen ari gera noi. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure
espirituarekin, gora bihotza, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu. Zure seme alabei, denbora salbagarri hau ematen diezu, eraberritu daitezen, eta horrela, mundu iragan honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, Jainko jauna, zerurra beterik dauzka, zure bizira. Osana, Osana, zeruko santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik. Berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Da sinismenaren misterioa, Ogi ardo hauek hartzea, zure heriotza dugu aitortzea.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, hemen aldar inguruan, igandero biltzen gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin. Fernando gure gotzaiarekin. Eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Eta izan gogoan, jauna, gu gaur oroitu nahi ditugun gure anai arreba hauek. Maria Isabel Aramendi, bere heriotzaren aurreneko urtebetetzean. On Juan Maria Uriarte, Donostiako gure gotzai oia. Lorenzo Arregi, Abelino López, Jose Joaquín Zubizarreta, Juan Azpiazu eta emazte Ana Mari Aginagalde, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel eta seme alaba Fernando eta Sofia, Juan Miguel Aranbarri, Pedro Mari Aldalur, Koldo Odriozola, Brígida Aldalur, Imanol Larrar, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Luis Larrañaga eta emazte Mari Carmen Aldalur, Olaizola Larrañaga sendian hildakoak, Luis Zoazola Zigorraga eta emazte Juanita Aranbarri, Juli Etxaniz eta Miguel Aranbarri. Zure zerbitzari hauek, gure anai arreba hauek, eriotzean, zure semearekin bat egin diren ezkero, piztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Eta hildako gure senide guztiak ere harritza zuzendu arpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide eta jarraitzaile izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraitu, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala.
Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira, munduan degun egoerari, eta zure Elizaren sinismenari, eta zure gogoa den bezala, eman munduari pakea eta Elizari batasuna. Errege bizi baizela gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea, elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak kentzen duana, zoriontsuak. Honen maira deituak. Hauna ni ez naiz inor zuen etxean sartzen, baina ez da zuitz bat eta sendatu nez.
Egin dezagun otoitz. Betiko salbamenaren agiria da jauna, lur honetan jadanik, ospatzen dugun eukaristia, hartzen dugun zerutarogia. Egizu orain sakramentuz ospatu deguna, ekintzetan bete dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. amen. Oroitzen, gogoratu arazi, ostiralero egiten degula otoitz isila, arratsaldeko 7:00, urte guztia, baino garizeman bereiziki lagungarri modura. Gero hemen parrokian dauden 2 estanteri horietan, ez da, hemen 2 atetan, uzten ditugu aldizkariak, liburuak, baita ere iganderorako ateratzen dugun gogoeta bat, etxea emateko da, aste barruan lagungarri izan dadin, eta besteak liburu eta errebista baita ere hortako dira. Eraman, nahi dunak eraman, txen irakurri, eta horixe da. Hola, probetxugarri izan daitezen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. eta igande ona igaro.